Kaixo denoi, Eusko Jaurlaritzako laben oso kezkatuta gaude krisi honen kudeaketarekin. Alde batetik, ez sindikatuen maila eta ez prebentzio batzordea ez direlako bildu azkenengo asteotan. Eta beste alde batetik, etxeraldirako sailburuordearen agindua modu irregularrean aplikatzen ari delako hainbat lantokitan. Hori horrela, eta itzulerako balizko plan baten aurrean, LAB sindikatuaren prebentzio kideek euren ekarpenak eta proposamenak partekatu gura dituzte zuokin. Itzulera plana ezin da orokorra izan. Tokian egokitu behar da dauden behar izanetara. Cada dirección y servicio debería elaborar sus propias medidas, contando en todo momento con las personas trabajadoras. Osasuna eta segurtasuna lehenetsi behar dira kasu guztietan. Gure ustez eta ikusita ze datorren, lanbiden, osasun sailean, lan sailean, jende gehiago kontratatu behar da. Teniendo en cuenta que la media de edad de la plantilla se aproxima a 60 años, es imprescindible ampliar los criterios para la definición de los grupos de riesgo. Termometroak eta batez ere testak ezinbestekoak dira presentzialki lan egingo duten langileentzat. Es necesario tener en cuenta además que en algunos servicios de atención al público son precisamente los menores y las personas mayores los usuarios más habituales. Beraz, arestiko guzti horiek behar den bezala eztabaidatu ditzake. Eta horretarako, labetik batzorde iraunkor baten osaketa eskatzen dugu. Non, sindikatuok, zerbitzu medikuak, prebentzio eta osalaneko kideak eta administrazioak elkarlanean landuko ditugun bihar eta etziko eszenatoki ezberdinak.